Kaixo nere super txiki maitea, zer moduz gaude? Zuen nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak praktikatzen, espero dut baietz. Ezaztu, larun bat honetan otsailak bat super saioekin hasiko gehala eta erraminta guztiak ikasteko aukera izango duzula. Zuk arazoren bat balin baduzu gaur egun molestatzen dizuna, 3 hilabetetan erakutsiko dizut zure barruko erramintekin nola gainditu. Jendeak, bista galtzen dugunean gure helburuetatik eta talentu eta doaietan kokatzen ez geanean, besteen arrakastak begiratzen hasten gea. Eta enbidia sortzen zaigu. Jakin nahi baduzu nola erabili enbidia zure onerako, gelditu bideo hau ikusten. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oraintxe bertan eta web horrian kriston entrenamendua zure bizitza sortzen hasteko. Ez galdu aukera. Ez dut inor ezagutu bere helburuak lortzeko bidean dagoenean edo bere ametsen bila dagoenean inbidia sortu zaion pertsonik. Txutxumutxuka hasten dianean beste eta gaizki esaka beraien helburutatik at jarri dute begirada. Inbidia sentitzen baduzu baliteke zugan ez izatea begirada, baizik besteengan. Agian, inbidia mateizu zure gelako batek zu baino nota gehiago altuagoak ateatzea eta egun guztia futbolean aritzen dela ikustea. Inbidia zer da? Gauza guztiz ongi egiten ez ditugun emaitza. Bai, bestela ez genuke inbidiarik esango. Barrukaldera begiratu eta ikusi zer hobetu nahi duzun. Nori dijoakio saria? Beldurretan zentratzen ez den hori eta lan egiten duenean eta esfortzu egiten duenean, hobetzean duenean arreta. Adibidez, piano jole ona izan nahi bauzu, gero eta gehiago praktikatzean adibidez. Zeri jartzen diogu arreta? Hori zabalduko da. Beldurretan jartzen balin baduzu arreta, adibidez gertatuko zaizu, agian suspenditzen baduzu asignatura bat, beldurra izango duzu, agian ondoriak edukiko dituzu etxean. Beraz, enbidia duzun bakoitzean beldurrean zentratzen ari zea. Ez duzu ezer onik erakarriko. Aitzitik, nola lortuko ditugu gauza onak? Hortan zentratuz. Diru aurreztu nahi balin baduzu, ezingo duzu dena txutxetan gastatu adibidez. Ondo jungo zaizu bizitza? Ez dezunean bakarrik ere zure interesetara begiratzen. Adibidez, klasean txintxo portatzen bazea, lagunduko diozu beste guztiei hobeto egoten eta seguraski irakasleare pozik egongo da eta saritxoren bat izango duzue. Egoeretan 100% erantzule izan behar dezu. Erabakiak hartzea kosta egiten zaigu, ondorioen beldurgea. Nahi duzuna lor dezakezu, konfiantza balin baduzu eta lan egiten baduzu. Adibidez, pasatzen bagea klasean, azkeneko lerrotik lehenengora, gehiago ikasiko dut ez naiz izango hain guaia. Edo, badago kuadrilla bat bakarrik uzten dutela pertsona bat defendatzen duzu eta beldur zara hurrengo bakarrik uzten zu izatea. Baina zer da importanteena? Pertsona onak izatea. Zure balore, printzipio eta abarretan oinarritzea. Batez ere argi izan zen nahi duzun. Eta inbidia erabili ezakezu zuk behar duzuna hobetzeko. Jarraitu aholku hau eta pila bat hobetuko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia.